8. edizioa da aurtengoa, guk bigarren aldiz parte hartzen dugu, eta orain honetan Ziarraiz filma eskainiko dugu, eta hemen ditugu Eduki Filmako Marina eta Jon. Eta, beraiek gero esperatuko digute, pixka bat filma nola egin duten, baina Auriz Berri Espinalen, Nafarroako herrian grabatuta dago filma, eta bertan filma horretan hartu dute bertako biztanleak. Eta hori da pixka bat, berezitasun nagusiena, gero beste batzuk epatuko dituzen, baina hori da. Gobiatuko nien herriko biztanle guztiei filman parte hartzea, eta denon artean erabaki zuten zer nahi zuten filman agertzea, eta errodaje egin genuen ere elkarrekin. Horrela da, zer genuen kamera Bolex batekin, da 16 milimetroko zinema kamera bat, eta kamera doa akuerda, eta doan sonidu asko egiten du, eta denbora ez da zinema da, dira 24 fotograma segunduko, eta kameranek ez du hori errespetatzen, zer aztarra dago. Orduan, soinu alde batetik grabatzen genuen, eta irudia bestetik. Eta kamera horrekin zer dira bat zuten? Zan nahi baztokal kamera horrekin grabatzea? Alde batetik, uste duen badera teknologia bat normalean ez dena erabiltzen. Gura ez dagoena eta berezia egiten zen. Eta gero zeluloidearekin lan egiterakoan lan prozesua da ezberdina, gaur egun oso ohituta gaude telefonarekin edo kamerekin edo zer gauza grabatu dezakegu, baina kamera hori erabilita bakarrik daukazu material mugatua. Orduan horrek behartzen dizu lehenago erreflexionatzera gradatu baino lehen, filmatu baino lehen. Eta nahi genuen pixka bat aldatzea prozesua, eta gero estetikoki egin baten dugu beste filman ikusten den moduan, gazta eta dugut negozio hori, okindegia, ora hartzen, alteratzen diren guztiak, eta gero aparte ere, Santiagoko bidean egonda ere beti dauka turismoarekin zer lan bizkat eta landatzea, nahiko bizirik dagoen herria, eta gauza kultural askorekin, koroa... Udan eta asteburuetan egoten asko jende gehiago. Baina hori bizitzen egunero, berrun. Uste dut hori zara... Osasun zentzua da dauki? Bai, eta liburutegia. Liburutegia da erroko baiarakoa, uste dut. Eta orduan, ez dakit diren zeien, dago bibliogusa eta hori, baina baitu gola hainbat gauza bizi egoteko herrien. Eta eskola zer hartzitu, baiarako danako ez? Ez, eski badago, Baiaran dago nahiko bizi orduan dago erroko eskola, Baiara da erro, baina erro da herri ere, eta hor dago eskola, dago Auzperrin, eta gero dago Auritzen. Burgeten ere dago eskola orduan. Bertako umeak denak dira Auzperrikoak. Filmau egin genuen batera beste filmatik izan zen Zinema Auzolanean izeneko proiektua, eta guk hirukin gara hiru, Jone eta biok eta beste kide bat dela Garazi, orduan gure herria da Lerga, eta hori egin genuen pelikula bat, eta gero egin genuen Auzperrikoa eta Garazi da Auzperrikoa. Bi herrietan egin genituen bi pelikula batera, izan zen prozesu bat paraleloa bi herritan. Eta gero, Lerga, adibidez da, herri bat txikiagoa eta ez dagoena ezer, porta kulturalik, turismorik, da asko lasaiagoa, jende asko txikiagoa ere. Bai, bizi da ez dago eskolarik, ez dago tabernarik, ez dago, Eta Auzperrin aldiz, badago koroa, badago txaranga, badago konparsa, pelota ekipo, badaude gauza gehiago, orduan ez zen hainbeste jende etorri. Lergara etorri zen ia herri guztia, gero
gu ere nahi genuen izatea oso irekia, partaidetza zen guztiz irekia. Jendea etorri zitekeen egun batean, eta ja gehiago ez, edo egun batean bai, eta gero bilabete eta dinez eta gero bai. Baina Ausperen orduan hasieran etorri zen jende gehiago, lehenago bileran etorri ziren ere 9 urteko 3 ume, ez dira komentatu. Eta gero azkenean izan ginen uste dut 12 pertsonako talde bat, ez? Zola nahiko regularra. Eta pena gaur ezin izan direla etorriz, hola suertatu da, baina gustatzen zai ere joatea filma aurkeztera eta hori. Baina orduan pertsona hauen partaidetza izan zen nahiko aktiboa, eta gero aparte zegoen herriko jendea eskatzen geniola ateratzeko edo herriko emakumeen helduak edo dendako mutiko hau, eta gero jendea inork ez zuen esan ez zuela atera nahi, baina hola filmatzeko eta pentsatzeko eta ekoizpenan egoteko ginen gu eta beste amabil. Bai, igual. Etorri zen Mercedes Álvarez zinemagilea ematera tailer bat. Eta gero hasi ginen ja asambleak egiten eta talde dinamikak aukeratzeko zer grabatuko genuen, zer filmatuko genuen. Garioa Gartziandia, nola zuten da, facilitatu da. Hori berak lagundu zigun, egiten talde dinamikak dela, eta hori, ideia zen denon artean kolektiboki erabakitzea, eta egitea gidoia. Gero agertu zen Sorginen historio hau, saio hauetan, eta guk hartu genuen eta eman genion pisua, ez? Edo saiatu ginen esaten uste dugu hau izan daitekela interesgarria eta ematen aldiola filmari beste kapa bat, interesgarriagoa, eta hori zentzu bat dena lotzeko, ez? Zeren hasieran zen ideia oso dokumentalak, ez? Herria nola den, zer dagoen, zer gustatuko litzaikeen ikustea, baina hori, honek ematen zion osotasun bat eta beste, ez dakit, hauza interesgarri bat, ez? Eta hori, alde batetik fikzioa pixkat lantzeko aukera, hori, eta bai, adibidez, fikzioaren gauza honekin, joan ginean dendara edo beste ferreterian, horretara, genukan pertsona bat konplizea edo eta besteak ez zekien. Dendariak biek ez zekiten zer gertatuko zen. Haien erantzuna natural. Orduan, tiponi galdetzen zenean, ikusi zegituen atzo argi hauek eta orduan, norleina sartzen da, ez? Eta hori, orduan, filmatu genuen lehenago irudia, eta irudian ari ziren hitz egiten beste gauza batzei buruz, eta hori, eta gero ja soinuarekin egin zizkion beste galderak, eta hori, gero ja lehenago egin zuen reakzio naturala, eta gero ja azaldu genion zer bilatzen ari ginen, eta hori ja esan zuen beste esaldia proposago bat, eta gero ere hori beste dendariak ere ez zekien ezer, orduan esan zuten behar ditugu 50 erratz, eta egonia zer nahi dizu erraztu, ez? Eta zen jarrigarria reakzio gero ja derinik esan genien. Eta gero ere sortzen den komunitatea filmaren inguruan, ez? Elkarrekin egoteko momentua gero bukatu zenean rodajean, zenoi penaia bukatzea urte batean, ez ginen astero joaten, baina WhatsAppen bidez, denez, noiz gertatuko ziren prozesu, digez, elurra, elurraren zait, elurra erori zenean, noiz duaz, eta zaitile, den oso lotuta bitartez. Eta esan ginen, behar dugu izenburu bat, ez den orduan, ziarraitze da, nola da izen zaion bertan, Iparraldeko aizea. Iparraldeko aizea, tiempo, azkenera. Orduan, zeta hitz bat bertakoa aterazidan, beste bertako hitzak,
baina iruditzen zaigun haizeak ere izan zitekeela hola, gero soinuaren bitartez, film osoan zehar, izuten da haizea dola emateko zentzu gehiago, baina izan zen azkeneko gunean ateratzen. Hori, gure proiektuak pizkat aurrera eramateko, hasi ginen gure pelikula egiten, eta, daramagu, zortzi urte gauzak egiten, eta hori gutxinaka ikasten ere egiten, ikasten, ikasi dugu eskoletan, baina azkenean egiten da gehien ikasten duzu modua ez. Eta hori, proiektu hau bururatu zitzaien Marinari, kontatu. Bai, niri, gonbidatu zidaten, Nafarroan badago proiektu bat deitzen dena Landarte, eta da, uda, uste dut, 10 urte, edo ezakitzen bat urte daramatzate, baina uda guztietan, gonbidatzen dituzte, uste dut, direla 5 artista, hola, disiplina ezberdinetakoak, Nafarroako 5 herrietara joatea, eta bertan, elkarlanean proiektu bat egitera bertako jendearekin. Eta bat niri gonbidatu ninduten, eta gonbidatu ninduten Uztarrozera, dela Erronkarin dagoen herri bat, eta herri honek bazokan berezitasun bat, eta da, ni iritsi arte egin zirela bertan 3 film. Montxo Armendarizen Ogabakoak, gero, 80. hamarkadan egin zen dokumental bat Japoniako telebistarako, eta gero ere egin zen beste film bat komertziala beti azten zaidala izenburua Carmen Machirekin eta Jon Kortajarena eta holako zerbait, ez? Eta orain niri, zinemagile bezala, gonbidatzen ninduten horra, egiteko zerbait egoera horrekin. Eta orain ni pentsatu nahi, ni ez nola nahi egin beste 4. film bat, hola herria eszenatoki moduan izan da, eta nahi nuela lagundu herriari haien filma egitera, ez? Eta danak ez nuen ideia, gustatzen zaien, eta orain pentsatu nuen egitea Bolex kamerarekin, zen momentu horretan egon kamera hori erabiltzen, eta ere nire kamerarekin gehiago familiarizatzeko edo, gero ere haiei teknologia hori erakusteko, eta bestetik mugatua izateko denbora. Ze bestela, banikien jende hasiko zela. Begira, eski badukat bideoa, grabatuko nuela ezakin noiz, eta guazen grabatzera hau, eta ez bestea, eta ordan bukatuko nuela 20 ordurekin, eta gero nola egin zerbait horrekin. Ordan horrela ere, prozesua aldatzen zen, eta zen askoz reflexiboagoa. Eta ordan hor negoela, izan zen oso prozesu potita, baina nik ez zen jo ezepena ez egitea nire herrian, ez? Gustatuko litzateke hau nire herrian egiten. Orduan, pentsatu nuen, eskatu genituela Innova Kultural diru laguntza hauek egiteko film hauek gure herrian lergan eta Espinalen ambitzea egin. Eta mantzekut, eta Pedriko jai direla Santa Ezekizein, eta lergakoak dazteko azkeneko astu. Batzutan ez dute konzintza, baina normalen. Eta adibidez, hori orain gaude honetan, eta joango gara bi aste barru ere Bilbon, zine de barrio izeneko gauza batera. Normaleko gure filmetan, igual badaude sekuentzia osoak bertan bera gelditzen direnak, igual ritmoagatik edo ez daudelako erabat ongi eginda, edo, arrazoi ezberdingatik ez, baina honetan zen, nahiz eta ez den perfektua ez, nahiago du dena egotea, ze film honen helburua ez da film on bat egitea baizik eta prozesua isladatzea. Eta gero hori herriarentzako gelditzea pelikula eta materiala eta guztia.